kultura trafikatzaile diskretu baten kontaktua nahi dut. Entzun denok mesedez. Nire alaba eta biok bihar joan egingo gara. Ezin duzu izar egin nahi ez duena egitera behartu. Eta ezin duzu zigortu. Gure izar, askatu! Gure izar, askatu! Tatxan! Hain garrantzitsua da? Fundazioak 5.000 eurotan erosi du. Gu gero galan zerbitza ezagun. Bai, erokeria da. Sotora joan naiz bila eta anetzegoen. Ez dagoela? Ba, ez da gaztatxarra? Egia esan, ez zai kantatzea gustatzen. Izarri esan nion enuela berarekin kantatuko zurekin kantatzeagatik. Aian zuk ere ez zenuke kantatu behar, denbora galtzea da. Tira, anaia ezagutzen dinat eta bazekinat ogi puska bat dela. Baina berarekin zerbait gertatuko balitzain, esango idake ez da? Alaia, zerbait kontatu behar dizut. Eta arrazoi zenuen, ez da zure ama biologikoa. Maite Zabala. Maite Zabala du izena. Ze, zure amak, aurkitu duzu? Kaixo Garazi. Zer egin dezakegu?